Nik uste dut gizarte honen ezaugarri handi badela kontakizunez inguratuta gaudela, ez? Guain teknologia berriekin eta bar, kontakizunak eta kontakizunak. Eta kasu honetan, fokoan daukaguna da iraganean guain dela 500 urte gertatutako zerbait. Orduan oso interesgarria da aztertzea nola egiten den oroimen ariketa bat aspaldiko gertakizun horiei begira. Eta aztertzea zer nolako narrazioak sortzen diren. Eta haien artean konparazio bat egitea, ezaugarritzea kontakizun mota horiek, eta nik eraman dut gaurkoan terreno batera eta da erantzukizunera. Orduan, jokoan dagoenean zein den erantzulea, edo nor den erantzulea, edo nortzuk izan diren erantzuleak, uste dut kontakizun horien artean bereizketa batzuk egitea beharrezkoa dela. Bestela egoera arriskutsuan eror gaitezke. Kontakizun horietan oroimena baliabide gisa erabiltzen duten kontakizun horietan bereizketa batzuk egin daitezkela eta esate baterako batzuk gertuago daude fikziotik eta beste batzuk, esan dezagun, ez fikziotik, ez? Eta orduan, Elkanoren kasuan niri irudipena da denetatik egin dezakegula. Badago jendea egiten duena, uste dut orain telebistan serie bat, edo telebistarako serie bat egin dutela, eta segurazki helburua izan da, fikzio bat sortzea, oinarritzen dena gertakari batzuetan, eta kitxo, ez? Entretenimendurako tresna bat sortzea. Baina, eztabaidatu nahi baldin badugu, zein den Elkanoren erantzukizuna kolonizazioan eman dezagun, labur esan da. Orduan, beste kontakizun mota batzuk behar ditugu mahai gainean. Serie horrek ez du balio. Serieak balio du entretenitzeko, edo idaz dezakegu komiki bat, gazteentzat, ez dakit zer, oso ondo. Oroimen ariketa bat ere badago, baina helburua beste bada. Baina erantzukizuna ebaluatu nahi baldin badugu, ea Elkanoren erantzukizuna zein den, ea Euskaldunon erantzukizuna zein den, ea inperioaren erantzukizuna zein den. Orduan, pasa behar gara pixkat ez fikzioaren esparrura. Eta hor, mutur batean kokatuko nuke historiografia. Historiografia iruditzen zaidela asko zaindu behar den kontakizun mota bat, etenik gabe berridazten dena, baina ez da berridazten norberaren apeten arabera, norberaren nahien arabera, baizik eta badaude lekukotasunak, daude aztarnak, daude evidentziak, daude baliabide batzuk oso oinarrizkoak direnak, horiek ez balin badaude ez dago historiarik. Horiei esker egin dezakegu historia, eta gero batez ere historiak egiten duena da sortu eztabaida gune bat. Eztabaida argumentatibo bat, justifikatu nahi duena esaten duena. Eta hori oso urrun dago, aipatu dudan telebistarako serie horretatik. Bakoitzak ditu bere helburuak eta kitxo.